Kaixo, mila esker etortzeagatik. Bueno, pues estaba compartiendo, que es una de las cosas que venimos a hacer aquí, porque venimos a compartir, venimos a encontrarnos y venimos a conectar. Por lo cual traemos nervios, ¿eh? Algún nervio traemos también, sí. pero vamos a reconocer a qué venimos y vamos
abantei bera ere horren eredu dela, ez? Azkenean, gaztei nik ustetena erreferenteak falta zaizki. Nik hori oso argi daukat, erreferenteak. Orduan, nik jakin bakit nien ez erreferente, baina bintzat hitz egin dezakedanakin edo azaldu dezakedanakin, pixkat mugitu dezakete, pertsona batzuk daukaten ikuspuntua edo, orduan, nik uste nik egin dezakedana edo egin dudana hori izan dara. Ba, asko eskertzen ditut. Mila esker. Bale, ondeko iritzen bat zaizu, urrengo protagonistara pasatuko gea, Arantxa Lejarraga Marko. Oisa, ongi etorri, zerine? Bai, zegoen. Bueno, Arantxa pedagogian lizentziatua da, EHU, eta psikopedagogian lizentziatua Mondragon Unibertsitatean ere. Zure trajektoria profesionala haur-hezkuntzan hasieran umezaintzako zuzendari bezala eta gaur egun Arizmendi ikastolako orientazio zerbitzuko arduradun. Zuzendaritza postuetan ere ibilizea, ezta? Aurreskolan koordinazioan eta lanean. Eta hainbat artikulu ere idatzi dituzu ikasi edo infantzia bezalako aldizkarietan beste lankide batzuekin batera. Eta, Arizmendi ikastola oso ezaguna da, konfiantzaren pedagogian ere, horbiltzatzaietakoa da. Horri nintzen, Bueno, ez banabil. Zure kasuan, ibilbide luzea eta interesgarria, eta hona ekarri dugun esperientzia, bai da aitzakia, umezaintza kasua, ezagunago egitea baita ere da helburua, ez? Umezaintza izan zen Espainiako lehenengo haurreskola. Eta errasaten egon zaineteko esperientzia hori. Ez da proiektu ezagun bat, iretzi egin dugu bertzergatik, baina bai gustatuko litzaiguke kontatzea umezaintzaren sorrera eta Arizmendi ikastolan bukatu duen trajektoria guzti hori gurekin elkartzen. Mila esker, gonbidatzeagatik. Eta nik Sonia moduan, esan behar dut, askotan gonbidatzen gaituztenean olako forotaera edo zatea, umezaintzako lehenengo sorrerenetarikoa ez naz. Baina bai tokatu zait, hainbat arrazoiengatik sorrera eta historia apur bat ezagutzea. Orduan, azaldu behar denean, darantzazuke eta azperitik gomidatu zidatenean, gomidatu gintuztenean umezaintzakuei, esan genuen den goiaz, bai, ordua da, ez? Olako proiektuak eta ezagutu arazteko. Orduan, sorrera ipini behar da, 1979an, Oso Lagun orduko kooperatiba, gaur egun Auzolan kooperatibaren sorreran, orduko 17 emakumezko elkartu ziren, bakoitza bere inkietudeekin, bakoitza bere arrazoiengatik, baina elkartu ziren, baiara hontan, eta gainera Arizmendiarretaren inguruan. Hor kokatu behar da beraien sorrera. Bera, Arizmendiarreta eta lehengo oso lizinarra lagun izan zituztela proiektua martxan ipintzeko. Eta orduan, lehen komentatu dugu moduan, hasi ziren Oso Laguneko proiektua bultzatzen, baina behitu, orduan ere naiz eta bultzatu jornada murrizketarekin. Ez ziren hasi edo proiektua esan bultzatu egurtegi edo jornada laboral arruntakin, gizonezkoak egiten zuten moduen, baizik eta da, eta gerora gainera Oso Lagun horrela mantendu da, jornada murrizketarekin. Orduan, 17 emakume ausart hauek martxan ipini zuten proiektua, lehenengo etxe, uste dut izan zela orduko etxe kuralaren pasa kural, han bajo baten, Arizmendiarrietak itzitako lokal batzutan, eta gero jatran ziren tokiz aldatzen. Eta, lanera jornada erdixan, baina, etxean gelditzen zen familia eta seme-alabak zaintzeko toki bat behar zen. Eta orduan, sortu zuten orduko umezaintza haurtzaindegia. Eunatek esan dauena, erregistratu zuten lan ministeritzan estatuko lehenengoko zenbakiarekin, izan zen bere garaian la primera guardería laboral estatu osoan, eta
orduko, beraien arteko pare bat sartu ziren umiekin lanian, eta gero, sartu ziren beraiekin lanera, umezaintzan bertan beste 2 edo 3 emakumezkoak, danak emakumezkoak. Kuriosua zen, emakumezkoak ziren langileak, eta egia da, kooperatiba moduan sortu zutela, baina Soniak lehen aipatu dauena, orduko errektore kontseilua eta gidariak ziren gizonezkoak. Gizonezko 2 beste langile bateaz emakumezkoak, ziren Madrilera, esklusira egitera erregistroan gizonezkoak. Egia da, ordurako ere gizonezkoak proiektuan sartzea eta proiektuan hartzea, orduan ere izan zala potentea, bertan kooperatiban bertan planteatu zituztenean estatutuak eta kooperatiba martxan ipintzia eta batez ere sartu ziren, gerora seme-alabak zainduko zituztenen hoien aitzak edo, orduan beraiek ziren errektore kontseiluan zeudenak, orduko hautzen degian egoten ziren unien gurasua, aitzak, kasu honetan. Eta gerora joan ziren beraien evoluzioan, ibilbidean eta herrian zehar, nik uste dut hor izan dutela izan zuela umezaintzak bizutabe oso potenteak. Alde batetik beste kooperatibak eta beste alde batetik arrasateko udala. Bai kooperatibak zein arrasateko udala izan die oso, bide lagun, izan die beraien bide osoan. Arrasateko udalaren lokal guztietan egon ziren. Lehenengo hasi ziren hemen ditu nun, Iturripen Fudol Zelaian lehen zauen olako lokal txiki bat antze, gero arrasateko udalak trena utzi zutenean, tren estazioko geltokia gelditu zan utzik, ordan tren estaziora joan ziren, hau zan onditzen, eta orduan behar zuten lokal gehiago, orduan tren estaziora joan ziren, eta tren estazioan, hor egon ziren zailtasun batzuk edifizioarekin eta berriro arrasateko udalak beste lokal batzuk itxi zizkion umezaintzari Jose Luis Iñarran eta Altamirako etxeen bajuetan. Eta hortik gero San Josepera berriro arrasateko udalaren beste lokal batzuetara. Eta tartean udala eta kooperatiben feosetatik diru laguntzak eta beti egon die beste 2 oinarri horiek. Oso lagun bai, oso lagun ere izan zen urte luzetan oinarria, baina heldu zen momentu bat nun oso lagunek ere ikusi zuen umezaintza aurreskola moduan despegatu egin behar zela bertatik. Eta bertako langileak ikusten zuten, batez ere ikuste dut umiekin lanian hasi zarenean konturatzen zarela egiten duzun lana ez dela bakarrik zaintza. Dala zaintza eta zerbait gehiago. Zaintzarekin lotuta dau adin txiki hauetan hezkuntza bai, ezin da bata bestearekin aldendu orduan. Dana batera, zaintza eta hezkuntza beste behar batzuk zeudela eta kooperatiba evoluzionatu egin behar zauela eta garatu egin behar zela. Orduan, desligatu egin ziren oso lagunetik, umezaintza esekop aparte moduan hasi izan funtzionatzen, eta orduan bertako irakasleak, bertako langileak hasi ziren beste dinamika baten ikasketekin. Lanian ari ziren jornada erdixean uniekin, baina aldi berean magisteritza titulua ataratzen, ikusten zutelako beste behar batzuk zituztela ikasketa mailan ere, esaten dugun zaintza horretaz gain, ere beste zerbait, eta hortarako jakintza bat behar zutela. Eta gero horretaz aparte, hasi ziren kolaborazioetan, baliaran, hemen egiten dugun lan kolaboratiboa. Kooperazioa bada, benetan kooperatiben mundua hemen. Orduan hasi ginen kolaboratzen bailarako beste hezkuntza kooperatibekin. Orduan bere garaian sortu zen Eziri elkartea, ez dakit ezaguna itzen zaizua. Orduan geunden Eziri elkartean San Francisco Xavier ikastola, San Viator ikastola, Almen ikastola,
ordu komu, baina magisteritzaren rola, goi eskola politeknikoa, orduan zin, eta umezaintza beba izagoen. Orduan, hor sortu genuen berriro kooperazioan eta elkarlanean hezkuntza kooperatibak elkartzeko abagune bat, eta hezkuntza kooperatiba horiek sortzeko abagunean lagundu zigun ikuste dut danoi kooperatibaren ereduan sakontzeko, gure gobernu organoak eta gure parte hartzea bai gizartean zein herrigintzan ere beste dinamika baten sartzea, danok batera, agian bakoitza bere aldetik egiten zuena ondo zegoen, baina ikusi genuen danok elkarrekin kooperatzen, askoz indarra handiagoa geneukala. Orduan, umezaintza adibidez, kokatuta umezaintzan bertan, ikastolen elkarteak sartu zen, ikusi zuelako, herri hontan, txiki-txikitatik, baldin bageneukan konpensatzeko zati bat, bazala euskalduntze prozesuan, eta txiki-txikitatik euskalduntze prozesu hortan, eta gure eredua dela euskalduna, eta euskalduntzean nahi dugula, orduan, euskerazko irakaskuntzan, ikastola moduan, eta kooperatiba integral moduan. Orduan, ezibiden bertan geunden guztiok hori geneukan, euskalduna eta kooperatiba. Eta gaur egun oraindik, arimendik ikastolaren pertsona ereduaren definizioetarikoak die euskalduna eta kooperatiba, eraldatzailea bai. Eta gero ja ezibidetik egin genuen izan zen, sinergiak aprobetxatuz, beste motatako elkarketak egin, eta 2001an, prozesu apurtzu bat lehen hau, hasi izan, baina 2002an edoia, baiarako ikastola kooperatibak integralak osatu genuen Arizmendi ikastola. Orduan, momentu honetan, hori, 17 emakume horiek sortutako edo garatutako proiektua gaur egun bihurtu da, uste dut horrela dela, baina komunidade autonomoan behintzat dauen ikastolarik handienetarikoan. Orduan, hor parte, ondixa dako. Gaur egundik antzera begiratuta, emakume hauek egin zuten ekarpena itzena. Baina hitz egiten nahi gai, 70 hamarkada hasira, garai hartan emakumea laneratzea, dio iritzi kontrajarriak sortzen dituan zerbait zen, ez? Ziurrenik, martxan jarri zanen aurreskola hau ere, kontrako jendea, zailtasunak, oztopoak, egon goziela asko, Bai. Niri tokatu zitzaidan horregatik dakit apurtzu bat historia, 85ean, umezaintzaren 25. urte hurrena ospatzea. Orduan, ospakizun horretara, gonbidatu genitxun orduko sorreran aritu zirenak, oso laguneko jendea. Orduan, ontze kontatu behar ditunak dio, orduan jasotakoak beraien hitzetatik. Orduan, beraiek bai esaten zuten, kaletik, gelditu eta ze egiten nahi zarete. Baina benetan egin behar duzu hau, baina ze demontre da hau, baina nola bururatzen zaizue. Olako komentarioak jaso zituzten. Baina berehala, proiektu jantzala handitzen. Orduan, naiz eta jaso olako komentarioak eta input desegokiak kaso batzutan ikusten zuten beste alde batetik adekzioak ere bazeudela eta jendeari eta herriari batez ere proiektua gustatzen zitzaiola eta proiektuarekin bat egiten zutela. Ordu batzuk, beste ordu batzuk, baina bai, eta berehala pasau behar izan zuten Uiturripeko gelatxo hortatik estazioz jarrera. Behar zutelako asko zera gehiago. Orduan, nik uste dut, kooperatiben laguntzarekin, udalaren laguntzarekin, eta herriaren adhesio horrekin, eta ikusita ikasle gehiago euskatela, orduan horrek emon ziela beraiei ere indarra aurrera jarraitzeko. Eta gero heldu zen garai bat gainera, hasi ziela konektatzen estatutoko beste aurreskolekin. Orduan horregin zen beste elkarketa bat. Eta orduan, bata bestearekin egiten genituen bilera Granadan bestiak, nola zabitzien, nola egiten dugu, zer egiten dugu.
olako kolokioak, baitzen denun ez dut baten, ez dakit duen, eta gaz egiten ari zareten, nola lagundu aldugu, geixenak emakumezkoak elkartzen ginen, hori bai. Hori bai. 0,6 edo zaintza hori ere, orain arte behintzat oso zentrauta dau emakumezkoaren perfilan. Gero oso laguneri badakit, eman dizkiotela hainbat sari, hainbat rekonozimendu, baina umezintzen ikuste dut gelditu dela hor. Iritsi zaio hori da. Igez, aurreko ikasturtean, Konfikopek egun zion, umezintzari sari bat, orduko lanagatik, eta, bertako aritmendiko zuzendaria, orduan zuzendaria zena, gehi beste pare bat lankide. Eta orduan, irakasle moduan egondako bi lankide ere animau ziren, gaur ez duten ona etorri nahi. Eta hitz egiteko dauzela, oso nagusi, nigo midatu nituen, zuk egin. Orduan beraia jaso zuten sarisa. Sari bat emuten bai zueten, zeuen fan eta zeuen jaso eta orduan etorri ziren. Eta orduko saria izan da, eta nik uste dut oso egokia eta beraientzako izan zela oso ona, 25. urterenaren ospakizun dira. Orduko jendea elkartzea, ikasle guztiekin, orduko familiak, urteetan egon dien traiektorian egondako konseillo rektorian eta beste inbatokitan egotia hori ere etorri zitzairen oso ondo. Nik uste dut, beraientzako izan zela oso rekonozimendu garrantzitsu. Baina bestela, nidak idanez ez, igual egonda batuen bat eta ez dut jakin izanik, Zaintzari buruz aldera bat ere, oraintxe pasatu da martxoak 8 eta mugimendu feministaren aurtengo lema zaintza eta bizitza erdigunera hartzeko. Badago kontzeptu interesante bat, orain dela gutxi entzun dudana, baina feminismoak beti izaten du generoa eraikuntza soziala dela, ez dela zerbait biologikoa, ezik eta guk erabaki dugula zer den emakume izatea, zer gizona. Eta ideia honek esaten du ere, zaintza beraren kontzeptua eraikitako zerbait dela, ez? Gaur egun daukagun zaintza eredua, eredu ekonomiko zehatz bati erantzuteko sortu dugula. Ez? Kapitalismoa iritsi ahala, behartzan norbait kanpoan lanean eta norbait barruan zaintzen. Aurretik zaintza kolektiboa zala, partekatua zala eta elkarbanezua. Orduan, momentu historiko batek sortzen du gaur hon ezantzen duen zaintza eredua. Sortutakoa danez, aldatzeko aukera ere badaukagu, ez? Gaur egungo zaintza eredua aldatzeko aukera ere ematen digu ideia honek. Haurreskolak eta ume zaintzak dauka zaintza eta kontziliazioa bultzatzeko tresna bezala sortu zen. Nola uste duzu aldatu dela zaintzaren irudia, haurreskolak ematen duten zaintza eredua, familiak eskatzen duten zaintza eredu hori, nola uste duzu aldatu dela? Horrek uste du faktore asko dauzela, ez? Eta erdigunean zaintza dau. Baina alde batetik egon leike rolak eta estereotipoak, zemotatako rolak eta zemotatako estereotipoak dauz gaur egun gizartean. Eta orduan bakoitzaren bere burua kokatzen duen tokixan, gero horrela ulertzen ditu zaintza horiek. Eta gaur egun oso desberdinak dira, nik uste dut, desberdina da nun bizi garen, zonaldea, eta desberdina da provintzia, eta orduan hor nire burua kokatzen dut hemen, gu gauden tokixan. Eta gu gauden tokixan nik uste dut, zaintza horietara eta zaintza partekatu hortan daukagun eredua laguntzen duela, eta egiten duela horrera. Ze partekatu itzen dugu dana. Gure ereduko, aritmen ikastolako eredua da partekatua. Orduan, horta partekatzen dugu, zaintza partekatzen dugu, ikaskuntza partekatzen dugu, irakaskuntza partekatzen dugu, elkarlana. Orduan, ikusten dut hortan, laguntzen duela asko zaintza partekatu hortan. Guk eskaintzen ditugu zerbitzu batzuk, eta eskaintzen dugu hezkuntza eredu bat, pertsona eredu konkreto bati erantzuteko. Eta pertsona eredu konkreto hortan ipintzen ditugu gure aukeratu dugu, zein da gure pertsona eredu hori. Eta hortara joan nahi dugu. Orduan,
pertsona eredu hortan ere zaintza konkreto mota bat dago. Ordan, pertsona eredu hortan bada kooperatiboa, baldin bada euskalduntasunera, baldin bada ekintzailetasuna bultzatu behar dagoela, eta baldin bada nahi dugula pertsonak gero gizartera aportatuko dutenak, orduan gure kooperatibaren estamentu guztietan gelan zein kooperatibako organoetan, zein beraien arteko harremanetan, zein egiten dugun gauza guztietan zaintza partekatu hori nahi dugu lortu. Ez bakarrik arlo konkreto bati edo pertsona mota konkreto batzuei zuzendutakoa. Eta gero beste alde batetik, kooperatibak ere pertsonak osatzen dugu, baina pertsona horien artean ere badauz legisladoriak eta badauz legeak, eta legeak oraindik badaukate beraien eragina. Orduan, zenbat eta errekurtso gehiago eta zenbat eta plan gehiago arlo juridikuan eta legalean zaintza horiek beste moduen baten ulertzeko, orduan eta laguntza gehiago izango dugu nahi dugun zaintza partekatu hortara heltzeko. Baina batzutan guk egiten duguna edo nahi duguna legeak baimentzen diguna, hor oraindik kosta hoitzen da eta hor daukagu Soniak esaten duen lehen, oraindik gauza asko egiteko, gauza batzuk egiten ditugu, baina oraindik denbora gehiago gustatzen zaigu, adibide konkreto bat. Zer egiten dugu guk, mekanikara jateko ikasleak edo zer egiten dugu, ingenieritza mekaniko, elektronikoa egiteko edo zikloetara jateko edo FP bat egiteko. Gure orientazio akademiko profesionalean ikaslei hasten garenean apurtxo bat ikasle bakoitzaren bizia begiratzen, familiekin biltzen gara, begiratzen dugu noruntz joan, gaur egun oraindik hainbat familiek esaten digute, baina orientatzailea ez dabil asko zentratzen gauzak FP-en. Esaten digute guk egiten ditugula indarra handixak FP-en. Eta hori ez jaki gustatzen handa familiei. Gehienak ari die topetan unibertsitatea edo, orduan, eta indar berezia egiten dugu hortan, horregatik ez sinisten dugulako, danok izan behar dutela aukera berdintasuna. Eta agian 16 urteko neskatila batek esadiozu aurkezten eta esaten hau egin aldozu, igual bururatu bezaio egiten, benetan kaleko estereotipuak eta rolak ez dituztelako horrela ikusten. Orduan, aurkeztu egin behar zaie. Eta hainbat familia esaten dute, bai, aurkeztu bai, baina holako insistentziakin. Orduan, hor oraindik badauko nik uste dut lan handia naiz eta gure indarra hortan ipini, eta gainera kontziente. Aldetu nahi nizun beste gozak, ez? Movimentu kooperatibistaren hastapenetan hezkuntza dago hortik sortu zen, ez? Movimentu guztia. Hezkuntzak dauka balio rol oso garrantzitsua, hainbat balore, gure ikasle eta aurrengan zabaltzen, ez? Bai kooperatibismoa bera eta bai berdintasuna, ez? Emakume eta gizonen arteko berdintasuna. Nola lantzen dezue hau umeekin, nerabeekin? Nola berdintasunaren balorea nola lantzen dezue? Hor fokua ere ipintzen ditugu esparru desberdinetan, ikastola mailan. Orduan, esparru bat da komentatu duguna, orientazio akademiko profesionalaren esparruan, eta, bakoitzari ikusiaraztea edo lagundu beraek bakoitzak aukeratzen bere bidea, baina jauzi gabe roletan, estereotipotan eta ingurunean egingo dutena. Oraindik adin honetan, bagian ni, igual, gustatuko litzaidake gehiago hau, baina taldeak esaten du, hortatik nik uste dut lan handixe egiten dela ikastolan. Beste arlo bat da, gure gaiara hortan nik uste dut, herri mugimendu oso aktiboak dauzela, hemen, behintzat. Horregatik, kokatzen da hemen, agian hirietan beste realidade baten bizi da. Eta gainera udaletxetik ere, hainbat programan parte hartzen dugu, udalak bultzatzen du berdintasun arloan hainbat programa. Orduan,
programagietan parte hartzen dugu. Bueno, zer esanik ez, martxoaren 8 inguruan eta beste hainbat emakumeen bortizkeriaren kontrako egunetan ere horren inguruan proiektu desberdinak. Beste alde batetik, egin dugun ikuste dut oso azterketa sakona batez ere haurreskuntzan eta lehenengo hezkuntzan erabiltzen ditugun material guztiak eta esperimentazioari garrantzia handia ematen diogu, eta orduan esperimentaziorako eta erabiltzen ditugun material horiek ez izateko inolako sesgo sexistarik izan daitezela neutralak. Eta egiten ari gare bai literaturarekin eta ipuinekin eta erabiltzen dugun baliabideekin ere azterketa batez ere genero kontuak eta kontutan hartzeko. Jornadak eta proiektuak gure lan egiteko tresna nagusiena da talde kooperatibotan eta proiektuen bidez. Orduan, gure talde kooperatibetako hainbat proiektu lotuta dauz genero berdintasunarekin eta gero egiten ditugunen jolastokian. Lehen jolastokietan zan biporte iso eta futbola. Orduan, hor ere, hainbat arlotan kontutan hartu dugu, mundu guztia, mundu osoa ez dela futbola, eta patioa eta beste hainbat arloak kontutan hartu behar diela, eta hortan ere ipini ditu gure arauak, baina beti konpartituta ikasle guztiekin. Planteatzen duguna beti dago lotuta, ikasleek beraiek proposatzen duten hoiekin. Eta orduan, ikasle bat, pertsona bat beren haiekin, eta hortan ere emakumezko asko. Eta aldeetan bai dago genero aniztasuna fijo. Orduan, nik uste dut badauela, bide handia, baina gero eta azterketa eta sakonagoa eta kontzientziagoa garela. Denborarekin emaitzak ikusten. Oso lotuta dau, oraindik, behintzat, horrezkuntzan, baina oraindik adin nahiko nagusera arte, ikastolak edo kooperatibak. Ezin duela ezer egin, ez bada herriarekin lotuta, herrigintzan eta familiekin. Hiru zutabe horiek behar die derrigorrez. Orduan, gurekin egoten die, behin egin genuen kalkulua. Imagina ezazue, urtean 800 ordu. Eske familian dauz 4.000 ordu. Orduan, adin txikiagotan gainera familia da eragin handixea daukana, baina gero lagun taldea da eragin handia daukana. Orduan, familia eta gizartea behar dugu bai edo bai aliatu moduan. Eta hor saiatzen gara. Egiten ditugun proiektu guztiak izan daitezela herriari begira eta gainera zerbait aportatzeko herriari. Orduan, egiten ditugun horiek ere genero aniztasuna eta genero berdintasuna badaukie bere tokitzua. Normalean, galbae hori pasauta goten da. Eskerrik asko. Pasatuko azkeneko protagonistara, Ainara Basolo. Etxabe. Ainara es licenciada en hostelería y repostería en la Escuela Ayala de Carlos Arguiñano, en Zarautz, y también es licenciada en macrobiótica y licenciada en repostería vegana. Da un poco idea de hacia dónde vamos a ir en la conversación. Desde muy joven has trabajado en el restaurante familiar con tu madre, con tu abuela. Mientras estudiabas hostelería también, sacaste hasta que se jubiló tu madre, te cedió el negocio familiar y es ahí cuando decidiste emprender, ¿no? Ser mujer y ser emprendedora. Pues, ¿nos puedes contar de dónde surge y qué es el proyecto de Irrika Gutxo? Lehenengo eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta, Irrika azkenien sortu zen necesidadateagatik. Semiaietan ibi diagnostiko zuzkoenean zeliako ginela, ikusten hauen, zeliakoendako produktu asko zazela, baina ez osasungarrixak. Orduen, nik esan zerbaitzen biot, ez? Eta hasiera baten hasi nintzen, jatetxian, nakonian,
porque diagnostika utzuzkoenian oindala 4-5 urte izan zen, eta, esan hauen, aukera ondio jatetxea zabali zagoen, da esan hauen, aukera bat osasungarrixea munbio jatetxea. Eta zinitzen emuten jatetxean eta holan, da, ikusten hauen jentia gero eta zeliako goixo zatorrela, eta, ze ondo, ez? Eta, gero ama, esan zauen, pandemia justo sartu zen, eta pandemia garaian, esan zauen, haina, nik onaino aia gaunaz, eta ja jubilau minaz, eta, gure oso jarraitzu zeuk jatetxea. Eta ni jatetxea, politxa da, baina ordu asko onbidie lana, eta, ostras. Asteburuak bai, bizeme txiki, eta, esan, aldatu dio. Eta, esan, montu dio, eta borradore bat. Eta, borradoria emanokon argi, izango zala zeliako endako. Eta, oindala 2 urte ontsa ingot, montauneban irrika. Eta, izen zen horregatik, era osasungarrixan, danoi, jan laikegu gozuak eta holan, osasuntzuak izan daixiela. Eta zurea proiektu arrakastatxu bat izan da, 2 urte dara mazu, baina proiektua martxan dago eta ondo da, zeintzuk uste ez zubiela arrakastaren klabeak. Azkenean nik itxen dut, niretzako izango basan buruan eta semiandako izango basan buruan, ez? Etxeko txikinei, placer gozuak emun, eta beste pertsona guztiei era osasungarrixan bebai, haukin daixen beste produktu bat, baina, gluten barik. Porque, claro, supermerkatoetan eta lan dauko zu bebai aukera pila bat, erosteko gauzak zeliakoen dako. Baina, ez den zara osagaiak begira, ez dut, ostras, ejaten hami. Orduan, daba, ez dut, ostras. Ez que, nahi dauein, alako era antzekuen glutenakin, produktuak glutenakin izango basan buruen, gure hauelako igualin, sartzen zidela kriston aditibo pila bat. Orduan, ez dut, ostras, egaten duz, ez egaten zabitz, ez? Eta, pixkat, ez dut, ostras, nik txip hori aldatzia gure nago. Ez pixkat bihotzetik ateratzen. Hori da. Esageten genuen, ez, emakume eta ez ekintzaile. Ikerketa asko daude, esaten dutenak emakumeek oztopota zailtasun gehiago topatzen dituztela ekintzaile izateko. Bai finantziazioa lortzean, bai bezerengana hurbiltzean, zure esperientzia eta bizipena nolakoa izan da? Enpresa sortzeko. Nik enpresa sortzeko ez dut eukin arazo bat, azkenean niko indala 2 urte sortu neban irrika, eta nik uste dut gaur egun pixkat atiak zabaldu eskuela bai emakumioi, ez? Azkenean zuk esan duzuna, ez? Gu beharriez gauen bigara gauzak itxen, ez pagara arriesgatzen, ez daukogu ez ebez. Orduan gu gara igual aurren biunako bai. Eta bide horretan, topatu zea beste emakume ekintzaile batzuekin. Sarea, badago ekintzaileen sarea, uste dezu garrantzia daukala. Bai, eta, gehixeman nirama bebai, nirama eta niramona bebai, hor dare. Eurak izen dien los premios emprendedores bebai, ez? Eta igual ez ditu gorrela ikusten, ez da? Hori da. Negozio Hori da. Bai galtzen nahi nizun baita ere, sukaldeko lan horren inguruan, ez? Ja ditzen dugu kooperatibismoa, kooperazioa, sukaldeko lanak ere badauka, talde lana, kooperazioa, ez? Nola bizi duzu hori edo? Ekintzaiketasuna berriz batzutan banakako bidea ere bada. Zeintzu dira zure sentimentak? Bai, nik adibidez, hori beti, nik hosteleritza munduan egon naizenez, beti izan da trabajo en equipo, ez? Azkenien batzuk amaera, ez da, sukaldari beste bat, garbitxeasuna, beste bat, orduan trabajo en equipo. Eta oin momentu honetan, oso ondo eraman dut, ez dut aukin, bai egon da gizonezko bat gurekin lanian bebai, eta gehienak emakumezkoek ziren, baina arazo barik, eta oina adibidez, bakarri nau, eta etxekuen laguntzakin. Ekintzailetasunak konziliazioa errezten du, edo mitoan. Nik uste dut bakoitzik bere neurrixia topo bijakola.
eta nik uste dut etxekuen laguntza bai biozula. Hasiera baten gainera ez, sortzen duzunean proiektu bat ez dakitu zelan joango da. Orduan esaten duzu, bueno. Eta nik esaten dut, eskerrak nire gizonai, eta nire koñatai, eta laguntzen duztiela, ez, momentu honetan, eta bueno. Apoioa behar da, zikintzai izateko. Apoioa behar da. Eta, kontatu guztu aurrera behira zen dauzkezun, espektatiba, negozioa, nola nahi zutara. Bueno, datorren, aber zelan datorren gauzi eta hola, nik ondo ikusten dut, poliki aurrera doia, proiektua, eta oso posinau. Eskerrak emon bihar jente guztiai konfiantza okin dauena nigan eta hori, eta bueno, poliki, aurrera joaten den, da, ikusten dugu, mendik urte batzutaren nukatuko. Osa, oso posi. Oso ondo, igual etartetxo bat, ez? Bai, irikiztea, bai. Ezagutu ditugu, beraien bizipenak, esperientziak, si alguien quiere alguna pregunta o compartir alguna reflexión, ¿no? Que os haya podido surgir a lo largo de las conversaciones, pues, buen momento, ¿no? Etako ekintzailea naiz, eta oso garrantzizkoa da norbergan buruan zinatu. Hori da lehenengo pauso. Hortara jaikin zakrimien gehan tan aurrera doia. Baina hortara jaikiko lehenengo norbergan. Barruko lan eskura. Bai, haite da. Bai. Azkenien esposu zeuregan zibizten, ez duzu, bai. Zer eskin dira sartu da. Zure buruan. Eta momentu horrazko da, baina ez duzu aurrera biozu. Eta urdu asko lanian, eta goixian goiz jaiki bihar, goixiakin bestia ez dut. Baina, bueno, ez duzu gero badauko bere ez, su recompensa, como quien dice. Ni galdera bat Soniari zuzenean, nire aizmendik ikastolatik dator eta esan dago Arantzak, ez? Bueno, bai, ikasleen orientazio horretan, ez? Eta Soniak esan dago gero, ez dauzkagula neskak, ez? Alor teknikori erabiltzen da, hautatzen daudenak, eta gero, STEM alor horretan. Zer eingeke, nun dau tekla, nun dau, ez? Ze ikutu geike, batez ben neska hau ina, ze teknologikoko ikasle pila bat hauzko, baina portzentaietara zoietz, eta beti portzentai oso ondisa, eskutikoa ez, batxiergo teknologikoak, gisa da, gerozetan neska gisa horrekeula, eta urtero begiratzen dugunean matrikulazio hortan pijetan gare, ez, baina zelan ikutu tekla hori, neska hauei, ez da, ibilbide hori benetan erakargarri saitxo. Nik lehen erreferente hitza erabili dut, ez da. Nik uste dut txikitatik umei erreferenteak hor daudela erakutsi jakuela. Ez da, ni betik esan dut, ez? Ni gaztean entzanean erreferente bakarra geneukan STEM munduan, eta Marie Curie izan. Uste dut, akaso inbateron bat geixau egoko dara multzuan, baina eniote, ariketi eniote, neskatuen galdetzien, ia, arlo horietan ez, simplifikatu zer marien bine, zein ezautzen da bien? Inor. Marie Curie ja, jauzin jakuek, duan, inor. Orduan, nik usteot, txikitatik, umiei erreferentiek hor da zela erakutzen jakuela. Eta zer enjauien, sekulako emakume piluak enjauiela gauza ikaragarrixak, eta ez dakizkigunak gainera. Sekulako, tramankuruak eta dana. Hau da, hasi lavagiasetik eta bukatu SpaceX-eko koeteetan. Emakumeak dasatzetik. Emakumeak, oin COVID-a dela eta ARN txertuaren atzian emakume bat dau. ARN-eko, emakume bat eta gizonezkoa, baina emakume bat. Ikustot, erakutzen bijakuela. Eta erakutzen bijakue, eta txikitatek ipini hor SpaceX-eko tramankuluen, koetioi, eta esan,
honen atzean emakume hau dau. Izen eta bizen honekin, historia honekin, hemengo erakutsi jakatu eskaitu ez dela. Mediotan ikusten dauena, dana gizona da. Gainera, gaur egun ikuste dut, asmakizun garapen danen atzien zein dauen, gero eta gutxi hau erakusten da. Este munduan, nabile, bai, kiroletan eta bai, lehenko pertsonia da, gizonezko pertsona hori, eta gero zer jaun ez, baina este munduan gauza garapenak erakusten jaku, baina gutxitan aipatzen da zein dauen garapen horren atzian. Eta orduan, erostez hori da aldatu bidana. Eta topa hauen bigau, eundaka gauza emakumeak ingauena, eundaka, milak. Egun baten, oine, txirurte dala edo, hasi nintzen, rekopilatorio batek. Sekulako emakume pilu agertzen da, eta gauza super interesgarriekin, bizipen interesgarriak. Udan, erostez, ume horiei erakutzen bijakue. Etxien ez gau hori etxen. Kampuan, zuk ez hausena, familia da zutabe bat, bestia herrixe da, herri ditzen da, herrixe, taldie, orde ez da hori egiten. Orduan, gelditzen jakun leku bakarra hori egiteko ikastoriena. Orduan, nik benetan, betik eitzen dau erreferente erakusten duztuena, betik gabiz erreferente bila. Edo zeigunek esaten dut nien hau guztetara jate edo bestia eitzia nahi bot, galdetu zer gaitik. Halako batean, erreferente bat ertetzea. Orduan, enbio hoena da, hor trukatu. Erreferente horiek trukatu, eta emakumeen erreferenteak ipini, eta gainera esan goraipatu egin zer enjabien eta zergaitik egopidien ume horien buruetan, ez? Nik uste dut, hortik joan bidala. Bestela, gizartea guztiz estan aldatzen bitartean, ez gau lortu behar hori karpen hori etxien. Bueno, bukatzeko ze ideiakin gelditu naiz ni behintzen. Bat hauxe, nokan apunta, eta erreferenteak izateko beharra ze ona, ez? Zure iron esperientziak ezagutu eta konsiente izatea horrelako pertsonak behar ditugula eta eskaini behar diogula denbora horri, ezta? Beste ideia, emakume egiten duten lana errekonozimendu benezakoa egiteko behar hori, ez? Estatuko lehen aurreskola laborala eta berrogei urte berandu dago errekonozitzea, uste dut, bueltatxo bat emateko modukoa dela, ez? Eta indako lan horri eskerrona eta behar duen errekonozimendue eman behar diogula, lotxari gabe eta egindako horretaz arro, ez? Tokatzen zaigula guri ere. Hezkuntzaren gaia klabea, ez? Hezkuntza oinarrian dago, garapen guztiaren oinarrian dago, hezkuntza berdintasuna sartzea modu oso konstientean ezinbestekoa da. Eta gero beste ideia interesantea, emakumeo gure buruan sinistu behar dela, ez? Zerbait egiteko gai gehala jakin badakigu, sinisten behar dut, eta demostratu. Eta gero momentuak, espazioak, denborak, sareak sortu behar diteu eta disfrutau. Ni bentsat plazer bat izan da zuekin elkarbanatzea denbora hau, espero zuek ere disfrutatuko. Eta, bukatzeko nirea Ibainezek. Simplemente agradecer a Laboral Kutxa el haber hecho posible que esta idea o esta iniciativa sea una realidad, agradecer a las instituciones que nos estáis acompañando, agradecer a todas las personas que estáis aquí y a las que van a acceder a todo el material y los contenidos de esta jornada también desde la distancia. Y en particular agradeceros a vosotras, a María también por hacerlo posible desde Aspegi, sin la cual no hubiese sido posible llevar a cabo esta jornada. Pero bueno, Eunate, Sonia, Arantxa eta Ainara, mila esker. Ainara, te voy a dar a ti la propuesta, la última palabra, porque quiero que, si os parece, nos levantemos, echan besala, dejamos las cartas por aquí, que nos cuentes la propuesta que nos has preparado tú misma, que lo vas a hacer bien, además tú las ideas, las has concebido, o sea que adelante. Mila esker.